eskuz esku elkarri eskua emanda 2014ko ekainaren 8an milaka eta milaka lagunek Durango eta Iruñan lotu genituen. Ordutik herritarrok elkarrekin bide oparoa egin dugu. Ziklo berri bat zabaltzen ari gara eta ez gara geldituko erabakitzeko eskubidea gauzatu arte. Zer egingo dugu Nafarroan? Zein dira gure esku dagoren plangintzan Nafarrok emango ditugun pausoak? Herritarron ituna osatzeko erabakitzeko arrazoiak bilduko ditugu. Herri galdeketak antolatzen segiko dugu. Ekainaren 10ko gizakatean parte hartuko dugu. Eta aurretik maiatzaren 19an Iruña kalera aterako gara. Herritarron itunean jaso nahi ditugu Euskal Herritarron erabakitzeko arrazoiak, gutxienez 2019. Herri eta eskualdeetan arrazoiak biltzeko ekintza parte hartzaileak antolatuko ditugu datozen asteetan. Bildutako arrazoi guztiak plazaratzeko eguna izango da ekainak 10. Etxarri Arana zaitzindariari jarraituz, Nafarroako 26 herritan egin dira jada estatus politikoari buruzko galdeketak. Aurtengo udaberrian, Malerrekako zenbait herritan eta Lizarraldeko Deierri, Lezaun eta Oteiza herrietan antolatuko ditugu. Ekainaren 10ean, modu aktibo eta parte hartzailean egingo diogu gure ekarpena Nafarrok gizakateari. Aukera ezin hobea izango dugu erabakitzeko eskubidea gauzatzearen aldeko konpromisoa agertzeko, eta eskuz esku etorkizuna eraikitzeko. Nafarron parte hartzea, bi eremutan banatuko da nagusiki. 25. Kilometroan, Zarautz. 183. Kilometroan, Lautada, Gasteiz. Parte hartzeko izena emango dugu herrietako mailetan edo internet bidez, eta 5 euroren trukean zapia jasoko dugu. Gizakatearen elastikoa ere eskuratu ahal izango dugu, eta norberaren kilometrora joateko herrietan autobusak antolatuko dira. Baina aurretik, Nafarrok hitzordu garrantzitsua dugu maiatzaren 19an. Gure erabakimena adierazteko giza armarria osatuko dugu Iruñeko Gaztelu plazan. Nola? Elastiko eta zapi gorriak jantzita, eskuz esku lotuz, gizakate txikiak osatuko ditugu Nafarroko armarria irudikatzeko puxika gorrien laguntzaz. Festa giroan egingo dugu, kale animazioak eta musikak lagunduta. Zertarako, Espainiako Estatu erakundeetatik Nafarroaren autogobernurako gaitasuna murrizteko neurriei elkarrekin erantzuteko. Nafarron erabakitzeko borondatea agerian uzteko. Ekainaren 10ko gizakatearen parte hartzea sustatzeko. Mosaikoaren antolaketa errazteko, izena eman beharko da aldez aurretik doainik. Nafarroan bertan erabakitzeko nahia eta beharra gero eta argiago azaltzen ari dira. Borondate horri bide emateko lanean jarraituko dugu, erabakira iritsi arte. Etorkizuna Nafarron esku dagoelako.